Martxuan, Pradales lehendakariaren gobernuak eta Arabako diputazioak elkarrekin atera zuten prentsa ohar bat. Ziotenez, Las Ermitas aztarnategian aurkitutako bi grafito Cesar eta Neron izenekin faltsuak dira. Mezu hori lau haizetara zabaldu zuten komunikabiderik indartsuenek harik eta iritzi nagusi bat sortzeraino. Ikusten, orain ere harrapatu dituzte tranpak eginez. Prentsa oharraren argudioa betikoa. Ez da tokatzen hala idaztea. Tokatzen dena da Kaesar eta Nero. Eta zeinek erabakitzen du tokatzen den hala ez. Iruña Beleian ere agertu zen Cesar, eta horretaz ez du ezer esaten prentsa oharrak. Zerbaitetik izango da, ezta? Gu horretaz jardungo dugu. Zehatzago esateko bi grafito aurkitu ziren Iruña Beleian. Batian Cesar dator, eta bestian Kaesar. Cesar grafitoko E horrek gaurko E letraren itxura du. Aldiz, Kaesar grafitoko E bi marratxo paralelo dira. Bi marratxo ziren modu tipikoa E letra idaztekua erromatarren etxe barruko inskripzioetan. Ta horren berri jakina badute bai arkeologoek eta bai epigrafistek. Aldiz, ez da halako E bat agertuko Asteriz eta Obelixen komikietan. Lehenik eta behin, eta guztiaren gainetik esan beharra dago, erromatarren garaian makina bat aldiz agertzen dela Cesar. Adibidez, EDCS datu basea begiratuta soilik, Cesar agertzen da 17 aldiz. Sisonen, Belgikan, Mazedonian, Erroman 5 aldiz, Tunezen beste 5 aldiz, baita Palestinan ere. Baina badira beste hainbat eta hainbat datu base gehiago ere. Guk denak ezin begiratu eta bi besterik ez ditugu begiratu, bat lehen esandakoa eta bestea Eagle EDR. Bi bat dazu base horietan guztita, Cesar agertzen da 31 aldiz. Eta horietatik 10 bat aldiz dira Iruña Beleiakoa baino zaharragokoak. Eta gero gainea badira museoak ere. Horietan ere 11 aldiz agertu da Cesar. Eta horiek gehienak ez daude sartuta datu baseetan. Gainera, Iruña Beleiaren kasuan baziren bitxosten batzorde zientifikoaren kideek eginak. Bata egin zuen Joakin Gorrotxategi ikertzaile inklitoak, eta bestea Isabel Velázquez katedradunak. Biek zioten Eliseo Gil falsifikatzailea zela. Hala ere, Joakin Gorrotxategi inklito bezain saridunak ez du aipatu ere egiten Cesar denik falsifikazioaren arrazoia. Normala, ondo ezagutzen du datu basea eta ezin du halako hankasartzerik egin. Baina, gobernuak eta diputazioak trola zabaldu duten bitartian eta hirugarren personei kalte handia egin dieten bitartean isilik egonda txintik esan gabe.
eta oraindik ere hala dirau txintik esan gabe. Bada ikerketaren gaineko etika batzorde bat CSIC-en barruan, alegia Consejo Superior para la Investigación Científica erakundearen barruan. Batzordearen lehendakaria da Francisco Javier Ausin Díez. Filosofoa den aldetik gustura galdetuko nioke Gorrotxategi hartutako jokabideari buruz. Modu etikoan jokatu du. Aldiz, Velázquez katedraduna aipatzen du Cesar, baina ez falsifikazio motibo bezala, baizik eta hain justu kontrara. Velázquezek dio, idazketa landuaren tradizioan, Caesar idazten zela, baina ahoskatzen zela Cesar. Eta baserri giroko tokietan, ahoskatu bezala idazten zela, alegia Cesar. Beraz, Iruña Beleiako baserri giroko toki batian tokatzen da bai zera idaztea, Cesar. Hain zuzen ere, Domus etxe hartan bertan topatu izan dute gela eder bat, 50 metro kuadrokoa, ikasle mordua sartzeko modukoa, eta gela eder horretan topatu izan dituzte 200 piezatik gora, denak ere zeramika pusketak, idazkiz eta grafismoz beteta. Eta aztarnategiko beste toki batian topatu izan dituzte 3 abecedario eta gehiketa taula. Beraz, pentsa dezakegu gela eder hori izan zitekela ikasgela. Eta zeramika pusketa horiek erabili ahal izango zituztela eskolako material moduan. Gainean, ariketan bat edo idazteko edo egiteko. Guk geure garaian arbela txikiak erabiltzen genituen legez. Eta justu ikasgela izan zitekeen gela eder horretan topatu izan dituzte bi grafitoiek, Cesar eta Caesar. Hortaz, hainbeste eta hain ezberdina ziren ikasleen artean, batzuek idatziko zuten idazketa landuaren tradizioari jarraiki, alegia Caesar. Baina beste batzuek idatziko zuten ahoskatu bezala, alegia Cesar. Iruña Beleiako sententziak dio, falsifikatutako grafitoak 36 direla. Baina Cesar eta Caesar grafitoak ez dira 36 horietan sartzen. Hortaz, falsuak ez badira, zer dira juridikoki? Bai gobernuak eta bai diputazioak badituzte bere zerbitzu juridikoak. Haiei tokatzen zaie erantzutea. Nonbait badugu gobernu bat eta diputazio bat, haiek beraiek enkargatutako txostenak irakurtzen ez dituztenak. Eta haiek beraiek eragindako epaiketaren sententzia erakurtzen ez dutenak. Bietan bat, edo gai honetan, bai gobernuan eta bai diputazioan, ezjakintasuna eta zabarkeria dira nagusi, edo trolak sortzeko garaian artista hutsak dira. Bukatzeko, hain ziur badaude Las Ermitasetako grafituak falsuak direla, saldu ditzatela. Legearen aldetik egin dezakete. Ezagutzen dut bat baino gehiago, diru mordua ordainduko lukeena.